pentsu jaten momentu bat olan berezia bezala, eta nahi nagoen gorden baiten. Eta hasi nintzen idazten gertau jatena, nire anaiatik jolaztu Playmobilekin hor sortu genitxun historio batzuk eta pertsone batzuk. Burua eskuan itzean, izan zen sensazio bat, ia zeno sinistu. Burua izan dela elkarlan bat familia ikastola eta Andonin artean. Zerako garrantzia duka konfidantzak. Andonik hasieratik ez zuen liburu bat idatziko zauela, eta nik uste zarantza gehien eukidogunak izan garela bere ingurukoa. Irakasleak eta lan berezi bat, Andoni ikastolako erritmoa bere erara jarraitzeko. Eta azten dira etortzen nien, baina bazegia izan irakurtzen eta idazten. Andoni esautzi izan da deskubrimiento bat, ez? Ametzaigi bihurtzeko hori zaletasune baukanela, ez? Chico diferente, berezia. Amezlaria. Igaratzen azbehi, amakin nintzen egiten, inosi ziola ibuka. Eta ni geratu nintzen, plantzauta. Aspertu itezan. Horremeste jakimin dauko, etzala nahikua. Liburu batekin amestu zoan egun baten, liburu batzuk idazteko da, eta behitxu zinek izango zauen. Izobrezko posa. Bate bat izan bibazan, Andoni izan bizan, ez? Nik, adibidez, pertsonaiak sortzen eta parte hartu dut. Marketingean parte hartu nahuen salmenta eukitzeko. Ni, hasi nintzen ikusten zela publika liburu bata. Nik inamen lana, baina ez hauen hartu kontutan. Abiaz nik ez fama gehiago. Nira nahi ez, azkenean dako jaun behar. Daukot beste idatzitan, abela azkenengo horretokitxuak itxen hor, itzen marrazkiak eta zuzentzen eta daukot bigarren bat idatzita eta hirugarren aldote.